Kontu gehiagorekin jarraituko dugu hemen, 3. urtez jarraian Eusko Jaurlaritzak eta Teknika Zentroak elkarlanean ikas-enpresa izeneko azoka antolatu dute gaur Eibarren. Helburua lanbide heziketako ikasleak motibatzea da eta hortaz 40 zentrotako 700 bat ikasle elkartu dira. Ekitaldian ikasleek egindako proiektuak erakutsi dituzte. Guk Elixir kooperatiba gara. Egibide Mendizorrotzatik gatoz eta zerbitzaria gara. Kiwi enpresa gara eta egiten duguna da ordenagailuak eta programak saltzen ditugu, zailtasunak dituzten pertsonerako. Irudika gara eta marku personalizatuak egiten ditugu. Gu Alaiki kooperatiba gea eta gure eginkizuna Urtebetez festak antolatzen ditugu, jaunartze, batai eta ezkontzatara joaten gara, baita ospitaletara eta zaharren egoitzetara ere. Ze pauso ikaste dituzte? Bueno, hasiera-hasieratik lehenbizi sormena, ez? Lantaldian idea hori nola sortu, nola atera, enpresa sortzeko ze pauso eman beharko liagen, ze kompetentzia daukagun, ikusi baita ere merkatua badagoen, ikusi ze baliabideak beharko lituzken. Programanekin egiten duguna da elbarri den jendeari aukera ematen diogu ordenagailua erabiltzea. Beso bat edo bi ez daukatenok erabil ditzakete programanekin. Eta nola erabili daiteke? Begien bitartez. Aurpegia jartzen dezu eta identifikatu egiten dizu eta gero begiekin mugi dezakezu sagua bezala. Klikatzeko ahoa ireki eta itzi. Argazkiak badaude etxetan, orduan gauza ikusgarria edukitzeko markoago. Marko oso-egiak erosten ditugu. Bai, denak edo beltzak, zuriak edo grisak dira, orduan hau desberdina da. Ikusumusu dago, baita gru pelikularena eta gero animaliena. aurrak ondo pasatzeko, baite deu txontxongillo saiok, ipuña kontatze diteu aurrei eta gero, merienda tolatzei gu jartzeu dena, eta, tartak pertsonalizatze diteu pixka bat. Irudituz egun, Tolosan ez da olako ezer, eta, ideia ona irudituz egun. Zure proposamena halako gosariak ematea, non? Kafetegietan, jatetxetan, guri eskolan egiten digute bandejarekin hartzea eta kukliletan joatea. Bai. A ber, nola, hola? Bai. Hola, xe! Tal cual. Trukorik saltzeko, egi polita jarri, behar bada. Bai da, irrifarre bat. Eta gero marko handia jarri ikusten duten eta etortzen diren erosten. Hasier, hemen probatu dezakezu gazta membrilloarekin gozoa dagoela. Ea, ber. Gazta gainera urtuta. Oso na hau, Eskerrik asko, ikustezu hemen sabela ere bete egiten da, Eibartik Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.